Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi ongi etorri bigarren kafera. San Juan egun berezi izango da gaurkoa zalantzarik gabe. Eguraldiak baldintzatutakoa. Herri askotan neurri bereziak hartu behar izan dituzte temperatura altuei aurre egin alizateko. Azkenean erre egingo gara sorginak bezala. Nik behintzat atzo aukera izan nuen suaren inguruan salto egiteko eta horrela gaitzak uxatzeko. Nik oraintxe bukatu dudanez unibertsitateko gradua apunteak sutara botatzeko aprobetxatu nuen. Eta pasaharrak itxi eta berriak hasteko garaia baita. Nere ondoan zaudenean orduak azkarrago pasatzen dira. Zaidazu nola ikasten den denbora gelditzen egunak iluntzen batez ere inork ikusi ez dezan gure begiek diotena sekretuan. Zua dago gure artean, zua dago. Egia esan ekainaren 23tik 24rako gau magiko horren inguruan 11 sinesmen daude gure geografiaren luze zabalean. Luzaiden adibidez, hildakoak bidaia ona egintzezan, hilkutxan San Juan egunean bedeinkaturiko landarez beteriko buru oiala jartzen omen zen. Beste zenbait tokitan ekainaren 24an eguna esnatzearekin batera lehen ihintza hartzeko itura zuten. Osasunerako ona omen, horregatik asko ziren Larrugorritan belarretan etzan da ihintzaren zain egoten zirenak, katarroa sendatzeko erremediorik onena zelakoan. Euskal kondaira batek dio gauerdian 12ak jotzen duen unean errekako ura ardo bihurtzen dela eta harriak ogi. Une horretan erreka bazterretan bazaude, bizitza osorako zoriontasuna lor dezakezu. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. ¿Quién será? Ay, ¿quién será? ¿Quién será la felicidad? ¿Cómo será? Ay, ¿cómo será? ¿Cómo será la felicidad? Pam para para Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Tengo una pregunta, tengo que me invade la curiosidad. Hala ere, nere sinismen gogoken hau da, gaurko egunez pikondo baten azpian musika tresna batekin jartzen denak berehala ikasiko duela tresna jotzen. Hori probatu behar dut nik berehala. Gitarra, akordoia, pianoa eta harmonika dominatuta dauzkat, beste batzuk ere bai, agian oboea jotzen ikasteko egun izango da hor. Eta honi buruz zer diozue, ekainaren 24a hasten delarik, euren bizitzako maitasuna nolakoa izanen den ezagutuko dute Leiotik begiratzen duten ezkongaiek. Zer romantikoa. Lagun batzuek kontatutu didate bermeotarrak gaztelugatxera oinez joaten direla ekainaren 24an ohitura zaharrak jarraituz. Kepa Junkerak abesti bat egin zion ohitura horri gaztelugatxeko martxa diturikoa. Eta gaur egun erromeritan oraindik aski entzuten duguna. Beti pentsatzen dugu San Juan eguna gauza txarrak usatzen dituela, baina efemeridei erreparatuta ekainaren 24az gauza onak ere galdu ditugu, Zehazki pertsona onak.
Esaterako, Pilar Zubiaurre. Madrilgo 1920 eta 1930 markadetako kultur mugimenduko eragile esanguratsuenetako bat izan zen, baina ebatxi egin zioten sona izateko aukera, ziur eski emakumea zelako. Pilar de Zubiaurre idazleak gaurko egunez hil zen Mexikon 1970an, 56 urte pasa dira. Bizkaiko garai herrian jaio zen izen handietatik baztertu zuten intelektual hau, 1884an. Abadiñoko Lebario baserrian hasi zen eta 4 seme-alaba zituela egin zuen Madrilera. Valentin de Zubiaurre musikari ezagunaren alaba zen, eta Ramon eta Valentin anaiak margolari sonatuak zituen. Egiaz, jende artista zinguratuta zegoen Pilar lagun zituen Juan Ramón Jiménez, Ortega y Gasset, García Lorca edo Alberti kasurako. Mila 1926an beste emakume batzuekin batera Maria de Maeztu eta Victoria Kent besteak beste emakumeen kluba sortu zuen, tertulia kulturalak edo erakusketak bultzatu zituen Andrazkoen lehenengo taldea estatu Espainiarrean. Pilar de Zubiaurre intelektual handia zen, baina gizonek botatako gerizpean geratu zen harrapatuta. Konpromiso handia zuen politikarekin eta inguratzen zuen munduarekin, eta Manuel Azañaren ideiak defendatzeak exiliora eraman zuen, lehenengo estatu frantsesean eta gero Mexikon. Han, etzion idazteari utzi, eta Eusko Deia agerkarian argitaratzen zituen bere testuak pseudonimo batenpean gehienetan. Mexiko hirian hil zen Pilar de Zubiaurre gaur 56 urte hain justu. Garaiera itzuli eta behin betiko bertan bizitza erabaki zuenean. Bere ilusioa zen hanbot hori begira lurperatu zezatela eta hala egin zuten. Tximistak ziztzaz, goiz eta arrats, haizean orantz, lainoak garantz, baditut mila, minedo grina, 400 gozo, 600 garratz, 400 gozo, 600 garratz. Oian boto bizkar zorrotz, erraldoi mendetsu hilotz, oiztik egiten diat hots, emaidakarren eure zati bat, nikiri bihotz eta hatz. Eta ekainaren 24ak ere beste emakume handi bat kendu zigun, Dina Bilbao. Gaurko egunez desagertu zen Karibeko uretan 1987an, triatleta, abenturazalea, ekologista eta feminista izan zen Dina. Aitzindaria izan zen Euskal Herrian triatloian, irauen eskian, duatloian, txirrendularitzan eta piraguismoan erreferente hutsa. Bere kirol ibilbideagatik egin zen Euskal Herrian ezaguna, baina berandu ekin zien lehiaketei 20 urtetik gora zituela, 1980ko hamarkadan gizarte inguruneak laguntzen ez zuelako. Emakumeak ez zuen ia lekurik kirolean, ez eta bizitza publikoan ere oro har. Horregatik, aitzindari izan zen Dina, hainbat emakume kirolari gazterentzat erreferentea. Iraupen eskian eta txirrindularitzan eman zituen lehenengo urteak, Orbea emakumezkoen taldearen sorreran aritu zen eta ondoren triatloian ere aritutakoa da buru belarri. 100 triatloi baino gehiago egin zituen, beste 40 bat neguko triatloi eta 60 bat duatloi. Berdin zitzaion luzeak ala laburrak izan, etxe aldamenean ala urrutiko lurretan. Erreferente askorentzat eta inoiz Leire Olaberria olimpiarre domina lortu zuen ziklistak aitortu du Dinak berak, xaxatu zuela triatloian hasteko lehenengo eta gero biziletan gorontz egiteko.
Abenturazale sutsua zen. Dina GPS-erik eta telefono mugikorrik gabe lagunekin Nilo Piraguan zergatu zuten. Laponian eta Groenlandian eski zeharkaldiak egin zituzten, ipar lurmuturra Norvegiaraino pedaleiera egiten zieten, Artikotik tropikorako espedizio batean parte hartu zuten, eta abentura horietako batzuetan Alaskan esaterako izozteak izan zituzten. 1985 Dina Antiguara joan zen bizitzera Inigo Ros iztuetarekin, 1957 Karibeko uretan desagertu ziren biak. Granadara joan ziren eta han 18 oineko katamaran zahar bat erosi zuten, Antiguako etxera barku horretan itzultzea erabaki zuten, Inigo nabigatzaile eskarmentu duna zen eta Dina igerilariona, abiatu eta berehala lemak arazoak sortu zizkien eta irauli egin ziren. Laguntza jaso ondoren bidaiarekin jarraitu zuten, baina ekaitzak harrapatu zituen eta noraezean geratu ziren. Inigok laguntza eskatu zuen behin eta berriz, baina erreskate taldeak ez zituen aurkitu. Azken sorospendeia ekainaren 24koa da, gaurko egunez. Ez ziren haien gorpuak aurkitu, baina handi gutxira katamaranaren arrastoak bai. Zeruta begiratu maitea amildegi ertza biziak ia ametsa. Guk emakume hauek aldarrikatzen jarraituko dugu aldugun guztietan. Horixe egin du Burutik taldeak ere Amparo Aranguari eskainitako abestiarekin, Fermin Valentziaren kantua, euren lanera ekarri zuten duela hilabete batzuk eta gaur elkarrizketa akustikoetan izango ditugu eta kantua joko dute gainera. Doinuetatik aratago podcastaren atal berri bat ere iritsi zaigu, ea ze abesti gomendatzen dizkeun Gartxotek. Eta lehen aldiei buruz hitz egingo dugu, Pablo Zurrutuzak gidatutako lehen aldiz berriro sekzioan. Horiek eta kontu gehiago gaur beroak mikrofonak urtzen ez badizkigu behintzat. Bada entzuleok, goazen ekainak 24 ditu gaur, eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekien entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon. Nora Gaztainaga Oiarbide, egunon. Nora ni barkatu, Noa Gaztainaga Oiarbide, egunon. Egunon. Xabi Arrieta González, ongi etorri. Egunon bai. Goiuri Zeizarandia ere, prest hemen? Prest. Eta izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide. Bagoaz, San Juan eguneko bigarren kafea osatzera, egia esan, ez oso paranda girotik, musika presente izango dugu, eta bestelako kontuak ere bai. Ekainako 24 ditu gaur, goizak 10 eta laurdenak ere atzean utzi ditu dagoeneko, eta gu, hementxe 5 urrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko asmotan entzuleok, ongi etorri, bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Ekainako 24 Gabon, berrian zer berri, nire amalkoz guzti. Ekainako 24 duela bai, eta bendetaren kantu honekin, kantu hauekin kakapixat emango dute egun hauetan, badira oso garaikoak, udarako kau luzeak eta ubera ere, eta Eneko Otamendi zuri galdetu barri zut, zein den zure maite duta? Ba bira, nire maite duta, ez da, agian, ez dakit maite duta den zehazki, badaola, sensazio, gazi gozo bat, eta, atzo gauean, nire kuadriako batek, bere musika taldearekin kontzertu bat izan zuen, Hernanin, eta, joan ginen kuadriakoak, ikusi genuen, dena, oso ondo, baina, zer da sensazio
gazi gozo hori esaten dut da, bueno, nik nire kuadriako honekin nire, izan nuen beste talde bat, duela, izan nuen daukagu ez dakigu, egia esan, ze prozesutan dagoen, ez da nola geratu zen, baina, esango dugu orain, bakoitza bere bidea egiten ari dela, musika aldetikan behintzat, eta alde horretan, sensazio gazi gozo bat sorrarazten diz, egia da polita da ikustea, nire lagunek zer egiten duten, ikustea, nik ere, zerbait egiten badut, beraiek ere espero ez ikustea, eta, aldi berean, hori, sensazio gazi gozo hori. Noa, zure maite duta? Nik asko maite dut, ekainaren 23an gauean Tolosan Andra Maria elizan, egiten den ikuskizuna bere asko maite dut, baina berezikinek maite dut asko, eta nire lagunek askotan hitz egite du, dantza konkretu bat dela, ez dakit izena, hola da, trentzan dantza, Euskal Dantzako dantzariek dute norbaiteko makil batekin erdin, zinta batzuekin... Soka dantza ez da? Bai, zinta dantza, ez dakit nola dan. Soka dantza da, ez? Ez, igual zinta dantza izango da. Soka dantza da eskutik, bai. Nik esango zinta dantza dela guztet. Bai, zen makilleti zintzilika daudenak zintak dira, eta eurak, bai. Asko gustatzen, nik Euskal Dantza egiten nuleno, baina hoi ikastean nintzen iritsi egia zan. Eta... Oen pena. Bai, pixkat. Egia esan, nik ere bat egiten dute noaren maite dutarekin, nik egun hauetan beti azpimarratzen dut, ez egun oso berezia dela eta bertan urtero egokitzen zaidala soinu teknikari aritzea. Eta, bihar gehiago ere kontatuko dut, baina bai, benetan oso gustoko eguna dut. Zein da zure maite dut, Xabi? Ni beste bandokoa naiz, Nei zuaren kontu hori, neski... Ni naiz Gabonetako grintxa eta Xabi da San Juanetako grintxa. Eske ez dit, ez da atentzua ditzen. Ja, ez duzu konektatzen horrekin. Ez. Bueno, ala behar du, izu bakoitzari gauza bat interesatzen zaio, eta anitzak gara, eta... Dantzaren asuntoa, bakoitzak bere kirola ekitaldi emanaldiak egiten ditu, eta ni futbola jolasten un bezala, igual jendea izitzen gustatzen, nahi dantza horrekin bezala gustatzen, baina, bakoitzan guztu baina zuana, denak ikuspuntu berdinola dauka, nahi iski, zero, zero. Laguna izatu eta ikustea jote da, eta zuan ondoan jarri, eta begiak bero ekitzea, nahi zero, plan horrek. Bueno, zer gertatzen, ez? Zer gustatzen Xabiri, ez dugu akatuko... Badaude inauteriak gustatzen ezkion pertsona baita. Badaude, eta ez da zer gertatzen. Zua bukatu, urrengo plana, tope. Hori bai. Gaua bai. Baina zua ez. Azu, ez zaitugu kartzelara bidaliko, momentuz. Nik badut maite dut bai eta ez bat. Gaurko egunarekin gertatzen zait eta Tolosan eskopetero eguna da. Eskopetero eguna alarde militar bada. Haren jatorriekin ere irabat ados edo ze aldarrikatzen dugun ere ez dut gehiegi defendatu nahi. Batzutan aspertu ere egiten naiz momentu batzutan, baina ez dakit lagun asko ditute parte hartzen eta parte ez hartzea ere arraro geratzen zait eta ateratzen naiz pixkat onartu beharra daukat, badelako eguneko plana, eta baditu delako lagunak gure konpainiekin ateratzen direnak, txilibitua jotzen ateratzen garain bat musikari, eta horre badugu gure erronkatxoa, txilibituek ondo sona dezaten, baina badutolako gazi gozo edo arraro xamarra den sentsazio bat egunarekin, beraz maite dut eta ez dut maite gaurko eguna, baina hemendik atera eta saiatuko gara pausoak harrapatzen, eta gaurko beroarekin txikitu ere egingo gara, noa? Zuera atera gozada. Ni egin bastante ados nago, iristea puntu bat, eguneko puntu bat, gaina kanta berdina entzuteak denbora son. 20 segunduro edo, 10 segundu irauten dituen kantu bat. Lagunak tanik beti esate dudala, etxe iritsi, oin sartu talare kanta entzuten jarraitzezula. Baina izu, Bueno, Goiuri gaur bestelako lanak izango ditu. Korporazioarekin, bere jantziak gureak baino beroagoak dira, itogarrigoak dira. Bai, baina ikusiko dugu nola joaten dene eguna, eta pentsatu beharko dugu, datozen urteetarako ere, beti aipatzen zen Euskal Herrian fresko eta Euskal Herrian euri eta Euskal Herrian horrelako kontuak, eta, bukatu zaigu hori.
Entzuleok guk aurrera egingo dugu, Jon, hori izan zure maite duta edo ez garatuko duzu? Ez, nire maite duta da, eskolarekin egiten genuenean ikuskizuna San Juanen bueltan, dantzatxoa egiten genuen, eta zu txiki bat pizten zen, eta inguruan elkartzen ginen, eta abesten genuen, sorginak eta lapurrak, horrelako kontuak, hori da nire lehenengo oroitzapena, arbasoekin konektatuta egotearena. Hor, momentu horretan, txikian nintzenean, sentitu nuen lehenengo aldiz, arbasoekin konexio bat. Nik gaurko suaren eta suaren inguruan kantatzen denaren, Urdiaingo San Juaneko pieza kantatzen dute Udaberriko hainbat emakumeek, badu zerbait gure iraganarekin asko konektatzen dauena, eta neurri batean, santu baten izena duen festa hauetan, gure izakera, euskal izakera kosmogoniko hori aldarrikatzen eta gurera ekartzen duena, eta horrek ematen dit alako poxa ere. Beraz, entzuleok, gurengo minutuak Paulo Zurutuzaren eskutik egingo ditugu, Jon Matute soinu teknikariarekin lehen aldiz berriro ondu duelako Paulok, eta ondoren doinuetatik haratago podcastean murgilduko gara, burutik taldeko lagunak ere, gurean izango ditugulako gaur, elkarrizketa akustiko osatzeko. Keep calm and bigarren kafea. Egun hon entzule. Hau, lehen aldiz berriro da. Artista desberdinen lehen aldiak ezagutzeko tokia. Arte lan bakoitzaren atzean beti dagoela, gazte hasi berri bat. Gaur, Jon Matute. Babitu, erlazioa musikarekin, nik uste dut, txikitatik izan dudala, oroitzen dut, txikian nintzelarik, ezakit, 13 urte, 14 urte gehienez, nire gurasoak iPod bat oparitu ziatela, Appleen iPod bat dola, antza asko zekan garaiotako iPhone batera, taktia zan, eta bazan azken teknologia, eta goroitzen dut nire gurasoak oparitu ziatela, eta horren bilela egun osoa trasteatzen, itunez gora, itunez bera, musika deskargatzen, haber nola sartu iPodean, hori betian gustatu izan zai pixkat musikaren kinsaltxeatzea, egia da, garai horretan zan gehiago entzutea, entzuten danetarik, azkenen interneten topatzen nuena, eta gustatzen zitzaidana. Eta gero egia da, 15-16 urterekin hasi nintzaraia pixkat nire lehen pausutxoak ematen DJ bezala, hasi nintzen berdina, oroitzen dut nire gurasoen etxean, virtual DJ softwarearekin, ideiaik euki gabe, aber hau nola funtzionatzen duen, aber kanta hau beste batekin hasten dudanean, eta baita ere Audacityrekin, editatzen kanta batetik bestera, eta ezakit, orako oroitzapen politxeko baitut. Beraz, esango nuke hori, erlazioa txikitatik izan dudala, eta gero ja 15-16 urtekin jasen nintzala pixkat gehiago trasteatzen edo salseatzen. Eta behin trasteatzen hasita, nola sartu zinen mundu hontan? Ez dakit zehazki nola sartu nintzen mundu honetan, badakit, behin batxiergoa bukatuta, nengoela pixkat betidanik izan naiz batxiergoa arte ikasle txarra, eta banekin hori unibertsitatera ez nola jun nahi, ez da ez dago nola, ekonomia igual zozeola pixkat gustatzen zitzaidan, baina gezen fundamentuik ikasteko, eta esan bezala, 15-16 urtekin hasi nintzen ez DJ munduan eta esan, igual, soinuan inguruan hola zoze ikasi dezaket. Eta hori nasi nintzen horri pixkat investigatzen, mundu hori zertzan, ze aukera profesional zeuden, zerten bide profesional, eta erabaki nun Iruñara jutea, Iruñako eskola batera,
2 urtez, hor soinua ikastera, eta horrela sortu nintzen mundu hontan, nik uste izan zela pixkat prozesu naturala, ez da, hori, 16-18 urte bitarte hortan, esatezuela, hain zingo eta unibertsitatea, grado goi maila bat, hor pixkat zure pentsamendu ezberdinak dituzu, ez dakizu, zalantzak dituzu, eta bueno, pixkat hori, esan ni soinua gustatzen zait, eta Iruñera jo nintzen, hori izan zen. Eta noiz hartu zinen soinu teknikariaren existentziaz? Noiz ikusi zen lehen aldiz soinu teknikari bat? Zehatz-mehatz ez dakit noiz hartu nintzen soinu teknikariaren figura existitzen zenik, baina imaginatzen dut, pixkatu hasi nintzenen bueltaka soinua ikasi behar nula Iruñan, edo igual pixkat hasi nintzenen planteatzen aukera hori, imaginatzen dut, investigatuko nula pixkat eta hori ikasi eta gero zertan lan egin dezaket. Eta hori gogoratzen naiz, hasi nintzara pixkat uda bitarte hortan, batxiergotikan Iruñara jun baino lehen uda bitarte hortan, parranda datatzen zara lagunekin, alde batetik bestea, jutentza kontzertuta, eta hor ikustituzu teknikarik, eta hor hasi nintzen fijatzen pixkat eta zaiten zuten, hor ikusten ditun plaza erdian katxarro gigante batekin, eta esaten unai ama, nik ikasi behar dira, ez dakat ideiaik inbeste botoi, nola gogoratuko ditut nik danak, ez da pixkat, hor hasi nintzen konturatzen figura hori existitzen zen, ezta? Ze askotan jendeak, ez dakit, pentsatzeu dagoela hor karpa bat plaza baten erdian kontzertu dago bitarten, eta ez dakit ez da zertako da, ez dia fijatzen bani hortxe. Hortxe, 17-18 urte bueltan, hasi nintzen pixkat oroitzen, investigatzen zeiten zuten, hori zuzeneko soinu teknikariak, estudioa, soinu mailak, argi mailak, hola pixkat mundu hortan barneratzen. Eta orduan erabaki zenuen, zuk zeuk ere teknikari izan nahi zenuela? Nik esango nuke prozesu natural bat izan zala, ez da? Hori lehen aipatu dituzudan bezala, hori ez nekin zer egin, azkenen erabaki nuen soinua ikastea, eta horren baitan, hasi nintzen noiz behinka enpresa batekin lantxo sueltoak egiten, jadiei bezala gauzatxoak egiten ditu, orduan, ez dakit noiz konturatu nintzen soinu teknikaria izan nahi nuela, baizik eta nik uste prozesu natural bat izan zen, ez? Hori ikasi nuen, eta gero hasi nintzen mundillo hortan barneratzen. Gogoan duzu zein izan zen zuk sonorizatutako lehen kontzertua? Izan zen, Iruñan ikasten negonean, lehenengo eta bigarren maila tarte hortan, uda hortan, junintzala soinu enpresa batekin Lezamara, eta egin gintuen Lágrimas de Sangre, Eskakaitan, eta Garillako 26 erromeria, uste dut. Eta noski hor jo nintzen, eskuat botatzea, azkenen lehenengo mailanekan bakarrikina, eta zakan ideiaik. Eta hor txibili nintzen estenatokian, kableatua jartzen, mikrofonia prestatzen, eta gogoratzen naiz, ni momentu horretan, Eskakaitan, Lágrimas de Sangre eta entzuten ditula ordunka hon. Etzako izan zen, nire lehenengo lana, olako talde batzuekin egitean, etzako kristona izan zen. Oroitzapen polita dut egia zen. Eta garai hartan, giroan sartzen hasia zinela, lehen lantxoak egiten eta lehen kontzertu hori berezia izango zen, baina horrez gain, bazenuen horrela ametsik, agian sala edo leku konkreturen batean, plaza zehatz batean, edo talde zehatzen batekin, izan zenuen inoiz horrelako helburu zehatzik? Ametsikola zehazki ez nekan, hauin nahi dut bai, eta egia da, proiektu politxo batetikan deitzen zaitu zenen, guaia da zuretzat. Eze guai, proiektu hau, benga guazen hau aurrea, nola atatzegun, ondik itegun, baina ametsik, ezakit, bai gogoratzen naiz, ikusten nula pixkat, ezakit, erreferente bezala desaten, jaialdi handia, gustatuko litzaidake pixkat hor parte hartzea, edo, baina ez dakit ametsa zan. Baizik eta igual gogo profesionalak, ametsak, ez deteuki, eta gaur egun ez dakat amets finko bat esan ez, hori egin nahi dut, bero gustatuko litzaidake
egitea. Eta helburu finkorik ez dagoen bezala, badezu edo izan dezu inoiz eredurik, agian erreferenterik zure esparruan edo horrelako eredu pertsonal zehatz bat? Eredu hola ez dakit. Egia da, ni baino logo diran pertsonetan fijatzen naizela, baina eredu zehatzik esango nuke ez daukadala. Azken finean bai gustatzen zait ikustea eta ikastea, ez, ni baino helduagoak edo esperientzia gehiago dakaten pertsonengan, eta inkluso beraiei galderak egin, pixkat informatu behaiek ze trajektoria, ze bilbide dakaten egina, baina eredurik, nik uste azkenen bai norberak bere ibilbidea dakala edo bere gauzak imar ditula, eta azkenen eredu bat, ez dakit, ne kasun behintzat ez dakatola eredu bat, esan ez pertsona bat, beha izan nahi dutan dita. Bueno, nahiz eta oraindik gaztea zaren, alde batera utziko dugu zure lehen gaztaroa edo, zure gaur egunerokoan sartzeko. Ze azken batean askok ezagutzen zaitugu, urte batzuk direlako ja Euskal Herritik bueltaka zabiltzala, kontzertuak egin eta egin, talde askorekin ibiltzara lanean, jaialdi askotan ikusi zaitugu, eta bereziki azken urteotan Euskal Herrian zehar, Euskal Herritik kanpo, ospe handia duten taldeekin ikusi zaitugu lanean. Jendeak ideia bat egiteko, ze talderekin ibili izan zara? Egia esan urte hauetan aukera asko eukiditu dela talde ezberdinekin lan egiteko. Batzuekin egunerokotasunean, beste batzuekin ordezkapenak egiten. Eta esate baterako gaur egun Sune Bengo eta Eren Egun taldearekin nijoa kontzertuta, o alditu da kontzertu guztietan. Eta horretaz gain baita ere lan egin izan dut eta lan egiten dut batzuetan, ETS-erekin, ordezkapen batzuk egiten, edo baita ere Beken eta Movistarrarenan egite bentzako nasketa zuzenan egiten, Zetakekin baita ere ibiltzen naiz mitoaroetan monitore teknikari bezala, Olatz Salvadorrekin ordezkapenak egin izan ditut eta batzutan egiten ditut, Duplarekin baita ere egon izan naiz ordezkapen desente egiten, Jon Maiaren kantu bat garan baita ere egon naiz ordezkapenak egiten, Esne Beltzan monitoretan pare bat ordezkapen egin ditut, ez dakit azkenen, eta talde asko azten zaizkit. Azkenen, talde askorekin, Euskal Herri mailan talde askorekin lan egiteko aukera eta sortea izan dut, eta Euskal Herritik kanpo, egia esan aitortu behar dizut, ez zaidala asko gustatzen Euskal Herritik irtetea, horrek esan nahi du, etxetik kanpo lo egitea, egun bat edo bi galtzea bidaiatzen, orduan hori ekiditen saiatu egiten naiz, batzutan tokatzen da, baina ekiditzen saiatu egiten naiz. Eta, baina, artista bat aipatzearren, duela 2 urte esango nuke, egon nintzen ordezkapen batzuk egiten Pasion Vega artistarekin, eta egin oso politxe izan zen esperientzia hori, ezta, ze azkenen bere musika estiloa edo bere estiloa ez da Euskal Herrin ez da inoikoa, orduan pixkat hori ikustea, hori ikastea, politxe iruditu zitzaiten. Eta zure ustez, nola heldu da guzti hau? Oso galdera ona, ez dakit. Azkenen egia da, beti oso saltxeroa nahi zentzu horretan, beti gustatzen zait leku batetik bestera ibiltzen, gauza berriak probatzen, eta horrela sortatu da, eta egia da, beti egon naiz proiektu bat bukatu, eta esan eta guain zen, eta beste bat atea zait, edo beste leku batetik deitu naute, eta holaxe sortatu da, baina nola heldu dana guztia, egia esaten malen baitut, ideiaik ez. Agian, entzulegoaren artean, ezagutzen ez duen baten batek pentsalezake, soinu teknikariaren lana,
badela iristea, kableak entxufatzea, eta, bueno, guzti hori polit egotea besterik, ez? Soinu onaren botoia existituko balitz bezala, edo. Nolakoa da talde baten prestaketa? Azkenean ez da berdina, ez dakit, Sune, edo Eren Egun, edo Jon Maia, ez? Sonorizatzea. Nola prestatzen dezuzuk proiektu bakoitza? Jo, oso ezberdina da talde bakoitzaren beharrak edo zein da, edo zure funtzioa. Hau da, esate baterako, orain Sunerekin prestaketak egin ditugu, egun ginen bideo ensaiatzen, hasi dugu gira, eta, bueno, pixkanaka hoin da, egunerokotasuneko hobekuntza, ez da pixkat soinua landu, berai gustora egotea, ni gustora egotea, gozen soinutxoa aldatzea, eta horako kontutxoak. Bestalde, adibidez, ura bere bidean bat, edo mito aroa bat, aurretik kan kriston lana daka. Azkenen, dana pentsatu behar da nola egin, artisten beharrak asetu behar dira, ber nola asetu, gero dago produkzio atzetik bai beti alden guztia rebajatzen, ekonomiko kitzein da, beraz zibil bertzea hor pixkat balantza hortan, horun gauza bakoitzak bere behar ezberdinak ditu, eta bueno, azkenen hori bai politxa da, ez duzu beti berdina egiten, ez fabrika baten egon bat zina bezala, baizik eta zure lana taldearen beharretara moldatzen duzu. Eta prestaketa lanetaz ari garenean, orain denon ahotan daude makrokontzertuak, kontzertu handiak, kontzertu erraldoiak, eta bueno, hori ere lan zaila da. Izan behar du, behintzat. Zuzeu ibili izan zara monitoreetan, artistek entzuten duten horren atzean, jendeak entzuten duten horren atzean ere, nahi orokorrean, baita ere, esan dezu, EITB-erako grabaketa lanak egin izan dituzula, azkenean hor 1000 lan daude. Nola planteatzen da horrelako kontzertu erraldoi bat? Erresponsabilidade handia da, eta ez dago ensaiatzeko aukera asko, azkenean ensaio lokalak ez dute tamaina hori, jendearen falta ez, jendeak ere hor suposatzen duen, sonorikoki, nola prestatzen da kontzertu erraldoi bat? Bai, egia da gaur egun oso modan jarri dela, oso modan dagoela, kontzertu erraldoiak egitea ez da, nik horretzen dut, hain dela ezakit, 5-6 urte, Bilboko kafe antzokia betetzea kristona zan euskal talde bat entzako, eta gaur egun, talde ezberdin daude bek bezalako espazioak betetzen dutenak, ez da, eta hitz egiten gaude 14.000, 15.000 pertsonako aforoa, eta hori gutxi balitz, egun bat baino gehiago betetzen dute. Orduan, hori prestatzeko oso ezberdina da. Azken finen pentsatu behar da bek bezalako espazio bat, espazio badagoela, baina hor bukatzen da. Hau da, hor ez dago soinu ekiporik, hor ez dago soinu mairik, ez dago ezerrez. Orduan, hori guztia zerotik egin behar da, eta horretarako pentsatu behar da nola egin. Hau da, jakin behar dugu zenbat pertsona egongo diran, ze aurrekontu dagon, ze soinu beharrak behar diran, ez da, ze soinu ekipo behar dan, ze soinu mai behar diran, kanalen arabera, musikarien arabera. Orduan, azken finen, egia da horrelako ekitaldiak gero ensaiatu behar direla. Eta ensaiatzeko baita ere behar duzu leku oso handi bat, eta hori guztia dirua da. Beraz, egia da, horrelako ekitaldiak ensaiatu egiten direla, baina hau nire iritziz behintzat, inoiz ez da nahikoa. Ez da, nahiz eta 2 egun egongo bagina, 2 aste barkatu kontzertu bat prestatzen, niretzako ez litzake nahikoa izango. Zer azkenen, beti egiten dizkigute azkeneko momentun aldaketak, eta aldaketa txiki bat horrelako espazio handi baten, gurik kriston aldaketa aldigo suposatu ez da. Azken finen, imaginatu, abeslari bat atera nahi du publikora. Eta badugu ja prest, sistema inalambrikoa, area ondo heltzeko, eta baten erabaketzen badu, beste batetik irtetea, politxago gatuko delako kameretan edo dena delakoa, guri igual horrek suposatzen digu beste ensaio gehiago, beste froga gehiago, aber nola egiten dugun seinale inalambrikoa heltzeko, eta ez da orduan, azkenen kontzertu handiak oso erronka politak dira,
baina baita ere responsabilitate handia da. Eta zuk zer nahiago duzu? Kontzertu handi batean lan egitea, edo gian sala txikiago batean lan egitea? Jo, hori oso galdera hona da, eta nik askotan nere buruari egin izan diodan galdera. Kontzertu handiak edo kontzertu txikiak. Egia da, kontzertu handiak adibidez, ez dara izaten eguneko lana bakarrik, baizik eta normalean entxeioagoak egiten dira, bilerak, preprodukzio batek ematen duzu, ez da aurretiko lan bat, gero egunean dena ondo joan dadin. Eta kontzertu txikiagotan, normalean eguneko lan izaten da, ez da, gaur egin behar diot, soinua, nik zerrakit ezakiz talderi. Jun, si eso etxean zoze prestatu ordenagailuan edo, jun egin eta bukatu. Baina kontzertu handiak ez, kontzertu handiak, igual egun bateko kontzertu baterako, behar dituzu bi asteko lan ordu guzti horiek kontzertu hori aurrera ateratzeko. Orduan, zer nahiago dudan? Ez dakit, batak ditu beralde onak eta bestak baita ere. Eta alde txarrekin berdina gertatzen da. Orduan, nik uste asko gustatzen zaita adibidez, kontzertu handitan ibiltzea, baina gero baita ere, taldetxo txikiei egitea, eta ez, horrek eramaten pixkat baita ere nire egunerokotasunera, ez da, oso ondo dago, bek bezalako espazio bat egitea, baina adibidez jartzaren oihartzungo jaietan, oso ondo dago hor lan egitea, ez dira inkompatibleak behaien artean. Bada oraindik egin ez duzun zerbait, agian etorkizunean lortu nahiko zenukeena? Badagor zozene buruan betianik izan da jira bat egitea, ezta? Edo jira bat zer den bizitzea. Egia da, gero ez nagoela oso seguro, gustatuko zitzaidanik. Ze azken finen, lehen esan dudan bezala, asko gustatzen zait, edo beti borrokatzen dut etxean lo egiteko, ezta? Eta, jira batez hitz egiten dudanen da, edo estatu mailan edo nazioartean. Eta egia da, horrelako jiretan etxean gutxi egiten duzula lo. Gogoratzen naiz justo, la anekdota bat kontatzearen, pandemia hasi baino, ez dakit, 2-3 aste lehenago, hortxinen bilen enpresa batekin artista potente batek Europako jira uste zala egiteko. Eta negungo nintzake soinu sistema montatzera, soinu ekipa montatzea eta Europa osotik zehar beraiekin. Eta hortxe hon nintzen, esalantzan itet, ez dut egiten, azkenen arrazoi ezberdinengatik ez genuen akorde hori lotu. Eta hori jira hasi, eta 2 astetara edo, COVID-a etorri zen, jira kantzelatu behar izan zuten, eta hor bai egon nintzala zalantzan, baina egia da beti dakadela hor gusanito bat ez, erderaz zertan bezala gusanito bat hortxe jiran bat iteko, baina zalantza asko ditut, ea gustatuko litzaidaken edo. Eta musikarien ibilbide profesionalaz ari garela, nola ikusten duzu zuk egoera teknikariez ari garenean? Galdera oso interesagarria iruditzen zait. Ze azkenen, nik uste dut gaur egungo egoera teknikarien egoera oroar beti, noski, gazi gozoa dela. Zer esan dudan horrekin? Gaur egun egia da, teknikariok, gehien bat enpresetan dauden teknikariok edo teknikari autonomoek ez dutela beraien egutegia jasotzen behar dutenean, askotan ez direla deskansuak errespetatzen, ordutegi muga hori, lan ordutegi ordua gainditu egiten dela, ezta? Eta hori izango zen alde gazia, baina gozoa esango nuke pixkanaka antolatzen ari garela dela. Egia da oso zaila dela, ze azkenen
urte askotan hartu izan duten edo hartu izan dugun dinamika moztea oso zaila dela, baina esate baterako pandemia garaian sortu zen teknikariok izeneko sindikatua, Euskal Autonomia Erkidego mailan, eta, pixkanaka pausutxoak ematen egon da, eta esate baterako maiatzak 15ean, greba orokor bat deitu zuten, eta izan zen Euskal Autonomia Erkidegoan lehenengo aldia ikus-entzunezko arloan greba bat egiten zana, eta egia esan arrakasta desente izan zuen, eta azken finen horren helburua da ikus-entzunezko konbenio bat eukitzea, ez da, azken finen badaude enpresa batzuk konbenio ezberdinetan ez direla guri tukatu bartzegun konbenioa, baina arazoa da, ez dagoela konbeniorik. Orduan, borroka hortan gabiltza, ez da, konbenio baten bila, patronalarekin tirata eskutuka, eta, horregatik esango nuke, dala momentu gazigozo bat, gaur egungo egoera. Duina da gaur egun teknikariaren lana? Duina da, zer da duina, ez da? Duina da 12 orduko edo 18 orduko jornadak egitea, duina da ordutegiak ez errespetatzea, zentzu horretan ez esango nuke. Egia da ikus-entzunezko sektorean jende asko autonomoa dela, azken finen beraiek antolatzen dira, baina zuk ezatzen dezura esan autonomo bezala deitzen zaituzte 12 orduko jornada bat egiteko, adibidez, eta esaten dizu ez ni bakarrik 8 ordu egingo ditut. Beste 4 orduak, beste pertsona bat bilatu beharko zu edo dena delakoa. Esango dizute, mi esker erantzutagatik, baina beste pertsona bat bilatuko dugu. Beraz, duina, ez nuke esango gaur egun oso duina denik. Bai espero dut pentsatzea, teknikariok sindikatuaren borrokakin, eta beste sindikatuak, LALA, PUGT, komisiones eta ustez badudela konbenioko mai inguru hortan, espero dut hemendikan urte gutxietara duinagoa izatea teknikarion lana, ze nire ustez oso lan polita da, baina ez du balio oso polita delako edo zer gauza balio dunik, ez da, azken finean baliokidea da nire ustez, oso lan polita izatea eta lan baldintza duinak izatea. Diozun bezala antolatzen hasiak zarete, eta hori beti da seinale on bat. Beraz, gure adi ibiliko gara, zentzu horretan. Orain txeipatu berri duzuk oso lan polita dela, eta galdetu nahi nizun amaitzeko elkarrizketa pixkanaka. Ea zer den zure lanetik gauzarik ederrena? Nik uste nire laneko gauza ederna da, asko gustatzen zaidala nire lana. Hau da, asko gustatzen zaida kontzertu baten egotea, eta hortan buru belarri benga bertzerrekin dezaket hobeto entzuteko dena edo hau aldatzeko ezakit. Oso asko implikatzen naiz, asko gustatzen zaidalako. Gero baita ere funtseskoa iruditzen zait lankide ekiko harremana, ezta? Zazkenen ordu asko sartzitugu batea eta gaizkia batea manen batzea, akabo. Orduan, hori, nik normalen saiatu egiten naiz mundu guztiaekin ondo eramaten, eta pixkat gustora egoten, eta hori bai oso politxa iruditzen zaitez, gure artean sortzen ditugun harremanak eta bar, eta hirugarrenik esango nuke oso ederra iruditzen zait baita ere, proiektu berri bat egiten denean zurekin kontatzen dutenean, ezta? Hau da, egingo dugu, nik zer dakit, kontzertu berezi bat, La Kontxa Kondartzan, ezakit zerrekin. Eta guazen matuteri deitzea, hau egiteko, hori nahi oso politxa iruditzen zait, oso guai iruditzen zait, nire lanan olako aukerak eukitzia.
Duela urte batzuk Jon Gaztetxoari, edo Matu Gaztetxoari, esango baliote gaur egun horrela ibiliko zela, sinistuko luke? Jo, azkenen ez dut uste dela zeuze berezia lortu da, nik ezagutxago erik ere. Ez da azkenen, gauzak eraz berdin batzutan sortatzen jundia, gauza batzuk oneako beste batzuk txarrako, eta hoxe, azkenen, nik ez dakate buru zehatzik, ez dut gauza zehatzik egiten, hau da, oso politxea dia kontzertu handekitea, baina bai politxea da herriko plazan kontzertutxo bat itia, ez da? Ez dakit azkenen ne ustez lana da, ez daka gehiagorik, egia da gustora egiten balen badezu, asko zobe, baina nik uste ez dakala misterio handiagorik, orduan, ze sinistuko luke Jon Gaztetxo batek, ez dakit, iteula bek bat, indula Movistarrena bat, eta baina horrek ze superatzen du, ezakitzen bat eguneko lana, kanpoa jutia, kanpoan loitia, pena metzi du, ez dakit igual, duela urte bat dutako Jonek esango luke, basartu zaitez ekonomia ikastia eta Donostiko enpresa baten lan itezu eta asteburu libre dituzu, ezta? Azken ez dakit, olako gauzetan beti zalantza pixka teukitzet. Ea, ja saioaren amaiera iritsi da eta iritsi da beti errepikatzen dugun galdera. Zein izan da zure azken lehen aldia? Jo, nire azken lehen aldia izan da, oso berezi izan da niretzat, ze Eneko Paez, dala Iruñako musikari bat, nirekin ikasi zuela soinua. Betidan gustatu izan zezkio musika tradizionalarekin lotuta dauden instrumentu arraroak. Berak berez biolina jotzen du, baina baita ere badu zanfoina bat, nikel arpa bat, pixkat instrumentu ezain ohikoak, ez da. Eta bere ilusioa zen, betidanek nahi zuen Iruñako Gaiarre Antzokian kontzertu bat eskaintzia. Eta oroitzen dut, oain dela 4 hilabete, deitu nindula egun baten gainak, zakitu oain dela, genekan denboratxo bat ola bilok elkarritzen gabe, eta olako baten deitu zen etxalde baten, esanez lortu zula data bat, Gaiarren, eta pixkat forma maten aizala kontzertu horri ez, nahi zula pixkat instrumentu ezberdinako edo ezan oikoa, hain oikoak egotia, bodorran bat, arpa bat, olako instrumentu pixkat ez zain oikoak, eta hori soinu teknikari bezala gustatuko litzaiokelan injutia. Eta adibidez horrek kriston ilusio egin zian, ze azkenen da pertsona bat duen oso relazio politxa egin dugun soinu munduan, hau da, ikasten, eta erlazio hori mantendu dugu, eta gero nire profesionalki eskatu dit laguntza, ez da, eta hori ilusio asko egin zian, ze behatzanko zan bere ez dakit bizitzako egun garrantzitsuena, baina oso egun garrantzitsu bat, eta ni izatea alboan, netzako oso berezia esan zen, ez da, beha ikusten hor disfrutatzen, eta netzako kristonorea da, azkenen pertsona batek nigan pentsatzea olako egun berezi baten zakit. Ilusio asko egin zian egia esan, oso ondo juntzan, asko gustatu izaidan, eta beha nik uste oso pozik bukatu zula. Eta zure urrengo, lehen aldia? Ez kontzertua, kasu honetan, eta Mito Aroa 3 ari naiz, zetak egingo dituen 2 kontzertutaz San Mamesen, Bilbon, ekainaren 19 eta 20an, eta hori ilusio egite dit, ze azkenen bai profesionalki, bai erronka politxa dala, baina zakit, nekasun, hueltak ematen naiz egun hauetan, bai gizarte bezala, euskal gizarte bezala, oso politxa iruditzen zait, bi egunez, San Mames bezalako futbol zelai bat betetzea, gainera zera guztik agortzea, euskara hutxean kantatuz, ezta? Egia da, 4 urtero behin edo bai etortzen dela Donostira, Bruce Springsteen o olakon bat kontzertuk ematea, eta bai ematitu 2 egun, 3 egun edo, baina, zinda konparatu Bruce Springsteen
taldea, eta nire errespetu guztiak Bruce Springsteentzako. Ezin da konparatu, ingelesez kantatze dute, ze mediatikoki ze norainoko famaz dakaten, ez da, edo euskal talde bat. Eta nire oso politxik erutzen zait, Lefizarte bezala, olako proiektuetan parte hartzea, ez da euskara utxean, Euskal Herriko provintzia ezberdinetako jendearekin, eta bueno, adibidez niri olako gauzak buelta gehiago emate ditut sozialki edo gizarte gisa egiten parte hartzen dudan gauzeetan profesionalki, baino profesionalki azkenen kontzertu bat da. Hau da, gauza egia da berezia dela, gauza asko daudela eta bar, baina kontzertu bat da, baina kontzertu horretan parte hartzea danak euskeraz, bi egunez dana bete eta ezakit. Horako gauzak unkitu egiten haute batzuetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo, faltan bota gaitu ze azken minutuetan eta pentsatu duzu gu dagoeneko Tolosako kaletan barrena San Juanak ospatzen gabiltzala, baina ez, hori oraindik ez da gertatu. Hementxe gabiltza, Burutikeko lagunak ere hurbildu dira, parkatu dute, laizter iritsiko dira instrumenturik gabe, ze gaur piano eta hotxe giroan ariko zaizkigu, baina guk soinu proba berdin egin barko dugu noski piano eta hotxak sonorizatu behar direlako. Garzotun zain letonaren doinuetatik aratago tartearekin uzten zaituztegu, eta segituan hemen Burutik taleko lagunekin izango gara zuekin. Ongi etorri entzule doinuetatik aratago saioaren atal berri honetara. Badakizue astero hemen biltzen garela txoko berezi honetan doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetako lehen gomendioa Mac DeMarcoren Chamber of Reflection izango da. 2014 urtean kaleratu zuen Salad Days albumetik ekarri dizuet. Esango nuke, estilo bereizgarria duela Mac DeMarcok, synth popa, indie rocka, chill wave ere deitzen zaio, eta oso entzungarria den artista bada, urte luzeetan entzun dut, eta diskografia ederra du beraz, kantua gustatzen bazaizue, jakin baduzuela non arakatu. Datu kurioso bezala esango dizuet, kantu honetan alako sintetizadore melodia bat entzutena, nahiko berezgarria, eta interneten arakatzen egon naiz, berak egindako sintetizadore melodia bat, omen da, baina berez, 1982 urtean, Shigeo Sekito japoniarrak egin zuen melodia baten sampler, nola esan, mantxoago egindako sampler bat bezala da. Hau da, beste abesti batetik melodia bat hartu, ralentizatu, eta berak sintetizadorekin jotako melodia bat da. Benetan, datu kuriosoak bilatzen ibiltzen naiz, eta oso kuriosoa iruditu zait. Mac DeMarcoren musika estiloaren aurkezpen eder bat da, Chamber of Reflection hau, eta badu ere psikodeliatik, eta esango dizuet alako kantuak egiten dituela, baina badituela ere kantu arinago eta ez dakit dantzagarria ote den hitza, baina animatuxiagoak ere beraz, gustoko balima duzue, harakatu zazue, lehen esan bezala. Hauxe da, aste honetako lehen gomendioa. Mac DeMarcoren Chamber of Reflection.
Hortxe entzun dugu Mac DeMarcoren Chamber of Reflection kantu puska. 10 urte atzera joango naiz, aste honetako bigarren gomendioa ekartzeko Kings of Convenience, azken aldian izugarritan entzun dudan taldea da, urrengo gomendioa, eta euren Misread kantua ekarri nahi izan dizuet. Riot on an Empty Street albumetik hartu dut, eta hauek musika are lasaiago bat egiten dutela esango nuke, lehenago ere ekarri izan dizuet kanturen bat, eta azken aldian maite mindutan auka. Bikote honek izan ere oso musika suabe eta akustikoa egiten dute, eta ohiko elementuak erabiliz, gitarra eta ahotsak eta melodien tartekatze hori eta harmonien tartekatze hori, baina badute zerbait oso berezia, ez dakit arregloak diren, ez dakit hemenka sartzen dituzten soka arregloak diren, baina alako toke sofistikatu edo moderno bat dutela iruditzen zait Kings of Convenience hauek, eta asko entzun dudan talde bada, eta gaurkoan ona ekarri nahi izan dizuet. Beraz, hementxe duzue, aste honetako bigarren gomendioa, Kings of Convenienceen Misread. Somehow didn't notice friendship is an end. What do you know? It happened again. Told me all throughout history the loneliest people were the ones who always spoke the truth, the ones who made a difference by withstanding indifference. I guess it's up to me now. Should I take that risk or just smile? What do you know? It happened again.
Hortxe entzun dugu Kings of Convenience-en Misread kantu puska. Aste honetako 3. gomendioa klasiko bat izango da. Aritzen naizen bizaldi taldean aspalditik versionatu dugu eta lehengoan azken hilabeteotan edo urteetan kantatu gabe eta berriz kantatu genuen, falta motatzen nuen, eta horregatik ekarri nahi izan dizuet ona bertsio originala, nola ez. The Cranberries talde ezagunaz ari naiz, eta euren 1989 eta 94eko No Need to Argue kantu puskaz ari naiz. Izen bereko albumetik, aterata, oker ez banago, eta album horretako azken kantua da, oker ez banago. Askok Zombie kantua ezagutuko duzue, The Cranberries mundu mailan ezagun egin zuen kantua, ez dakit horixe izan dut zen, baina mundu guztiak ezagutzen duen kantua horixe da, eta gaurkoan beste baladatxo bat ekarri nahi izan dizuet. Gainera, maitasun historio bati modu heldu eta melankolikoan agur esaten dion letra sakona du, eta ez daukagu zertan eztabaidatu behar, hori esan nahi du kantuaren izenak, eta benetan oso sakona irutzen zaidan kantua da, benetan berezia da melodia, eta Dolores O'Riordan beste behin maixuki kantatzen duena, izugarri gustatzen zaidan kantua da, horregatik aukeratu genuen ere bizaldin bertsioa egiteko, eta aste honetan kantatu dudan ezagutzen ez duenarentzat harribitxi hau ekarri nahi nizuen gaurkoan. Hementxe duzue, The Cranberriesen No Need to Argue. Hortxe entzun dugu aste honetako 3. gomendioa, The Cranberriesen No Need to Argue. Aste honi amaiera emateko kaina pixkatekarri nahi izan dizuet, orain dela gutxi, pare bat egun, ez dakit bideoa atera dutelako, edo zergatik, baina ezen sound kantu puska atera zait nire algoritmoan, eta izugarri gustatu zait. Ez taldea izugarria da,
esango nuke gaur egun estenan dugun talde potente eta freskonetarikoa ere badela, eta, bueno, beraien bereizgarri den post-punk estilo ero horri jarraiki, betiko energia bizteral hori erakusten dute ere kantu honetan, nola ez betiko moduan baju linea oso markatu eta labanen gisa sentitzen diren gitarra zorrotzekin, eta ez dakit, betiko koktela dakar ez talde honek, eta aste honetan hiruzpalau aldiz entzun dudan kantua izan da, egokia iruditu zait, aste honi erritmoz beteta agur esateko, beraz, hementxe duzue, asteko laugarren gomendioa, ez taldearen Zaunk kantua, eta zu entzule, urrengo astean entzungo dugu elkar, bitartean, zaindu zaitez, eta ondo segi. Aio, aio! Eskutan bihotzo, ez urbildu gehiago bestutan nago, dekote eskudero, kontuz que te muerdo, sartzen zu colmillo, sendo irmo tinko, batean ziplo, betilegez kampo, nahikoa obero, pazientzarik ez gogor, inzaunka, etzaiak, andana, doi, inanka, libratu, labana. Gogor, inzaunka, etzaiak, andana, doi, inanka, libratu, labana, nanai, bozuz mantzo, bota bilaurleko, makur poltziko, satar baina fino, azkar baina estiro, beldurtzen experto, Ghetto, iruntze alfabeto, literatura dana handau. Gogor, inzaunka, etzaiak, andana, doi, inanka, libratu, labana. Gogor, inzaunka, etzaiak, andana, doi, inanka, libratu, labana. Nire gorputza ez dut neure sentitzen, ezagutu orduko aldatzen da. Ta ze sumina, aske bizi nahi eta ezina. Agian biziko naiz bihar, baina gaur ez da inoiz bihar. Dena den, enaiz onera etorri ipuinak kontatzera. Badakizue, magoak badaki ikuslean nora begiratu arazi. Baina sumatzen den ahotsa. Entzunez, baina sumatzen den ahotsa. Are gehiago, 1000 hots gaur badauden ere alde mintzatzen, ta lotxaren tokian hasi zen fantasia. Lotxik eta errurik gabe, Euskal Gazteriaren kezkak bildu ditu burutik taldeak diskoan eta kezka horiekin terapia egitera etorri da bigarren kafera. Edo antzeko zerbait gurean ditugu, Naroa Kapon eta Jokin, iruroi ongi etorri eta egunon bigarren kafera. Bueno, zer modu zabete, aspaldiko? Ongi, gogotxu ginen, tortzeka. Pentsa, Gure entzuleak badaki Durangoko azokan egin genuela promesa hau. Egia da, nintzen horintzen. Ez dakit promesa parrandan egin genuen eta biharamunean kontatu genien entzulei, edo ze momentutan gertatu zen, baina orduztik Kaponek eta biok
Behin baino gehiagotan egin dugu topo, Iruinean kontzertutan... Asko plazaratu dugu. Bai. Topatuta, gaur ez dugu itxiko, baino buruan daukagu biok. Bai, egia esan... Gero guri esaten zigun, hon naiz Asensioken. Bai, esaneko nuke hartzaren larrua edo saldu dugula eskopeta bat eskutan hartzean ikasi aurretik, baina, lortu dugu. Tira, Durangon diskou atera berri oso gaztetxo zegoen, eta gainera bazen biltzaten diskoaren behalde hori nolabait han sortzen, azokara horbildu zen askok ikusiko zuen, Peiotxu antxe lanean, eta zerari egiten tipo hau performatibo ote da, etzen performatiboa, baina era berean gaur ez da bihar, eta ez inoiz iritsiko den ere nortu egin behar da, diskonen tempoak lausotu dira, Durangotik ona, nolabait esateko. Bai, eta eskerrak, Bai, Durangon gure bai saldu inun hartzan larru, Egia da, bai. Eskopetan nola erabilakin aurretik. Ez, azkenen egia da, diskoa bat, egin un diskoa, ipuñak. Diskoa egutegiri zeika edo, hobe esan da, egutegik arrapatu ez gintzan edo, hola? Osondo. Zongi. Presaka ibili ginen, eta ja kaleratu edugu, behaldea hortxe dau, sukaldatzen, zehoze entzungai dau modu batera edo bestea, baina ofizialki ez dugu deus argitaratu, eta lasaitasun handiz hartzen nahi bai esan. Erakutsi du lan honek, igual lasaitasun hori ere, bazela bidea, kaso buruari inposatu zeniotela, ez dakit nork ezarritako beste erritmoren bat edo. Bai, ez dakit. Diskoak aleatu genuen azken batean nisartu nintzelako taldean eta bazegoen hor, ez? Behar bat disko bat ateratzeko, eta esan dugun bezala motivatu ginen ikuste, eta esan genuen, eta aurkezpen bira txiki bat egin genuen, eta horretan esaten genuen beti, bai, kareatuko ditugu 5 kanta, lau, no? 5 ez ditut inoiz eixan. Vale, lau, eta orduan bai ikusi genuela, azkara egin genuela prozesu hori, eta orain bertan esan genuen hartuko gula saitasun gehiagokin, eta aurrera segitzala. Eta hor zabiltzate? Horen bai, hor zabiltzate, nolabait, prozesu horri neurri hartzen, tempo hartzen, Peiotxurekin lanean, gauza batzuk entzuteko aukera izan da, ez bide oso ohikoetan, nolabait esateko, baina kolorea behintzat antzematen zaio, datorren horri ere, badago beste kolore bat, eta kasu hori izen ez pixkat hasieran buruan zenutena, eta gerora pixkat atzeratzen joan dena edo. Bai, erritmoa aldatu zaio prozesuan. Hasi ginen bastate atope, Durangon egin genuena, esango nuke, bastante aurreratu genula, ez, Durangon, gero urrengo asteetan gainera kaina sartu genion, gaina gu Iruñean bizi garela, Iruñeketik gertu Peio Gasteizen, Gasteizera, igual astelen goiz baten, horrela. Ta gero ja egia da bi abesti egin, eta ja bukatu, eta igo genituenean, beste bi prozesion daudela, baina justo Peiotxu hor etxea zaldatzen naizela, eta, hor lokartu gara pixko bat. Da ez Peiotxu agarrek, Bai. De hecho, orain biran gaudela ere, gaude beste gauza batzukin buruan alde bere. Askoari zarete jotzen. Eta justo ere egin genitun salak, izan zela ere, bilabete batzukola nahiko estresanteak zentzu horretan, orduan egon ginen horretan pentsatzen, eta bai, utzi genola igual pixkat geratu hau. Aretoetan egindako, diskoaren aurkezpen prozesu hori, nolabait, mimo ondiz egindako horrek, hartu du lasaitasun pixka bat, kalera teratzakoan, oholtzetara, plazetara, jotzerako orduan, akaso orain beste modu batera ari zarete bizitzen diskonen aurkezpen bira. Nik esan guke orain gozatzen dugula, jotzen. Denbora diasieran justo salekin baizela, ostra, bolo montatu berria eta defendatu behar dugu, jendionek xarrea bat patu du, ez, azkenen. Orain ez da ez dutela patu, bezik eta ia... Kontrain patu dute tragoa. Bai, baina... Ez diogu ezertzor. Eta ukartua diogula ere zuzenekoari. Hori da, hori ja gozatzen dugu. Ja dago dena barrenatuta, ezakit. Aste honetan iritsi dira, Leioa, Sestao bezperan, San Mamesei kontraprogramazioari egin diozu, Bai. Saiatu gara, bintzat. Txeo de resistentzian. Estena txikia, Support your local artist eta bar, guion gara Bilbora. Nafar bat aizenen San Mames betetzen, hortxe Bilbo inguruango.
Gazteriaren ahotsa aipatzen genuen sarrera horretan, Goiuri Ezeiza Arandiak prestatu duen sarrera horretan, hemen kredituen aitortza egingo diegu, zuek ere gero akaso norbaitik kredituen aitortza egingo diozuen bezalaxe, eta gero egingo dizuedan sarraskia, letren analisia ere Goiuri Ezeiza Arandiak prestatu du, gero ezin zuen gurekin egon, baina egin da aitortza hori gure entzulek badakiten normalean, sarraskia behintzat bere izaten dela, gaur sarrera ere bai, baina hori galdetu nahi nizuen pixkat, zer bultza duen, ze aipatu du Naroak ez, bera iritsi eta gora etorri zinetela, bazegoela disko hori egiteko gogoa, eta gaia topatu behar, eta badagoela, nolabait euskal gazteriaren kezka disko honetara ekartzetik zerbait ez? Ez dakit, esango nuke hau izan dela momentuz atera duen proiektu politikoana, gutxinez politika horren implizitu daukena, inkluso karatulan bertan Mikel Tristan egin zigun portadan eta diseinuan eta denetan badao zeo zer. Eta ez da, nik uste ere bai badela prozesu bat pasa ginula aurreko diskotan gaztetxokoak ginen, ginuken Naroak guain dauken adine. Oire bai izateke hau ze bat, guain ez ga intergenerazionala izatea jatzen, baina, gaudela etapa desberdinetan, eta gazte hon kezka orokortu batzuk edo erakusten ditugu, ez? Eta politikan gehiago sartu nik uste. Pero es un manera naturalean gainera. Bai. Bai, osa dela, azkenean egunerokotasunean bizitugun gai hoiek, ez? Egunerokotasuna politika da. Hori da, horregatik. Hori da, ez? Azkenean funtsean genuena eta horregatik atera da modu naturalean igual, ez? Badira egunero, gertaren zaizkigun gauzak eta horiek kantetan islatzea. 2022an hemen izan zineten, bigarren kafearen laborategian, Kapone eta Jokin hemen izan zineten. Lau urte igaro dira, 15 segundu kaleratu zenutenetik, eta hor ere bazeuden komponente politikoak. Lau urte igaro dira, eta lan berriak jarraitzen du izaten nahiko burutik enpresentziatik, Kaponen akorde horiak gauzei ematen dien nortasunetik, baina zer esango zenukete aldatu dela, bai sonidoan, bai musika egiterako modu horretan. Bastante relaxatu gara, ikusten. Hoi da diskonen sekretua, bigarren diska hori, segundo bai izan zela, como ez erakutsi nahia, baizik eta ez dakit zerratik genuen buruan rekurso genituen guztiak erabili bar genituela. Osea, igual musika beraztuko genuela bezala. Baina gero konturatu gara, rekursoak daudela, osongi daudela, baina ez dira denak aldi beren erabili behar, eta ez dira denak erabili behar. Musikalki orduan, ez dakit, joan gara igual, egia da nik gutxere zerlaxatu nahi zela, eta entzuten denan musika, denbora aldika, baina entzuten denan musika da bastante lasaiago musikalki hitz egiten, ez lasaiago tempoz, bezik eta bai harmoniaz, bai... Komplexutasun gutxi hogen. Eta orduan hortik tiratu genuen, azkenean nik zer entzun nahi dut, ez? Zer nahiko nuke jendeak entzutea. Osea, gehiagi pentsatze igual ez. Konservatorioa desera ikiduzu epizket? Bueno, hortan saiatzen ginen flipatu batzuk ginen ene. Buen beste filosofia batekin ginen. Nik uste gertatu dena dela, gauzen, zean. Kampana de gauzen. Kampaia, ez? Bai, gauzen kampaia. Ez da inola nik uste dut musikan asko gertatzen dela. Aste zala, hasieratik hasten za ez, jende gutxi dauen hortan, kanpaian bekalden, ikasten eta bar, eta jezago, kadentzia plagala. Ze politika kadentzia plagala, eta jode. Aste za ikasten, eta burutik hasi zen, gu gineu denen goigoien, pentsatzen, la sexta napolitana, eta jazz harmonia komplejoak, eta ez da itzer, eta fue la acorde de Navidad, esaten genio nada. Olako gauzak, eta guen gaude berriz behian. Eta esaten dugu, jode, ze polilla den kadentzia plagala, tío. Etxera sartu, dena ikusi, eta berriz kanpoan hobe dagoela erabaki, ez? Bai. Bueno, Goiuri hemen ez dago, normalean Goiurik ematen dio, nolabait saio honi, elkarrizketa akustikoetan, alerta frikia. Bai, ez dago, eta guemen hasten gara, kadentzia plagalarekin, akorde navideñoa ez dakit zein den zehazki, hori zuen barne. Maria Kareik erabiltzen du, Goiuri Maria Karei asko usa ez zaio esaterako, bez? Baina, azalduko diogu entzuleari, zein den kadentzia plagala? Kadentzia plagala? Hola, simpletarrez, txispun bat egin. Txispun bezala, begira.
Eski hasi behar nintzen tonalitatetik, keba. Baldin bauzkegu, akorde isa batzuk, erabili daitezkenak abestietan, gauza arrarorik egin gabe, direla, 7, lauduna izango da, lehenbizikora itzultzeko erabiliko duguna. Horrek zer esan nahi du? Batean gaudenean, bai, lehenbizikoan, sentitzen gara etxean. Bai, ongi noa? Bai. Vale. Eta beste bi akorde garrantzitsuenak izango lirateke lauduna eta bosduna. Oso tipikoa da, bosdunetik lehenengora jotea da txispun klasikoa. Txispun, hori da. Eta nahi duzunuen moztu, oso interesgarri jartzen ari dago. Eta lauduna izaten da normalean bosdunaren aurretik jartzen dena, ez? Tradizionalki, gutxinez... Trikitixan asko egiten da. Papam, tam, tam, bai, hori da lauduna. Kadentzia plagala da, laudunetik lehenbizikora joatea, bosgarrenetik pasagabe. Eta da oso freskoa. Oso resolutiboa da, baina ez dizu jartzen bosdunak eragiten dizun tentsio hori aurretik. Da, pixko bat, bosduna da, kontrako azerara joan eta etxera itzultzea, eta lauduna da... Zure espaloitik, etxastiko espaloitik etxera joatea. Hori da. Oso ondo da, Jokin. Ietxeako. Kadentzia plagala. Burutikeko Jokinek azalduta. Tira, erlajazuzarete bera hainbat, esparrutan. Akaso, ahotsen lanketarekin hainbeste etzarete erlajatu? Diskonekor... badauka xaltxa pixka bat. Zer diozue? Ez dakit. Ez hau ditea dos, Bai eta ez. Osa, nik esan nuke ahotsak erabili ditugula beste rekurso batzuekin. Erabili ditugu... Nik uste lekua indiegula. Bai, hoi da. Bai, ez da beste modu batera. Eta timbrika ere bai kontuan hartu zazia bakarrik ahotsak eta harmonia komplejo hori nola jantzita ez daitze, baizik eta gehiago... Ahotsa bakoitzarekin ze tekstura eman nahi diogu, ez? Momentu batean, igual, bi pertsonek ahotsa berdina egiteak, ez du testura berdina. Ez du zertan egin behar beti harmonia, eta beti bete, eta... Nik uste diskonetan asmatu dugula horrekin jokatzen. Bai, simplemente nik uste harmonia egin ja, eta testuralki ez dauden hainbeste gauza, estimulo. Bai, hainbeste estimulo zeuden den, igual ahotsak itzutela hainbestereko presentzia. Eta nik uste presentzia iguala dela, baina azkenean, ez, belarra mozten duzunean, gehiago ikusten da atzekoa, orduan. Bai. Naroa, zuk uste duzu? Bai, nik esan, lehenengo diskoan, bai, harmonia aldetik ikusten nola askoz komplexoago. Igual izango da ere, ni ez naizelako konservatorioko orduan niritxe naiz da. A ver. Eta hori, baina bai, nik uste hautsekin egin dugula lan polita, eta geratu direla, esan dura Jokinek ez, igual hauts unisono bat egiteak, bi pertsonek egiteak egiten du desberdin, eta du timbre desberdin bat. Orduan horrekin ere jokatzea, gero ere harmoniak egin dugu eta polita geratu dira, orduan, zagit, pozik, hautsen aldetik. Laiztre kantu bat eskatuko dizuet, zen minutok aurrera doaz eta bi kantu egingo dituzue, beraz joan pentsatzen zein izango den lehen kantu hori. Formato berezi batean ikusiko zaituzte gaur entzulek, piano eta 3 ahotsean, baina tira, ahotsei bueltaka lanean, 3kote formatu honetan, azken aldian, ikusi zaituztegu eta viralizatu zarete, Igual gehiegi. Bai. Pixka bat, igual espertzen. Orain pixkat mainstream zeaten, nahi edo ez da egit. Ja, ostia, flipatu ginen. Egon zen boom. Flipatu zuen duten zuek eta flipatu zuen Euskal Herriak. Bideoa eta kantua zegoen oso guai. Baina jendea gora etorri izan bai, Igual gehiagi. Lortu dugu publiko konkretu bat, ez genuen orain arte. Eta ze publiko da hori? Instagrameko, heldua. Publiko heldua. Instagrameko perfila selfie bat duen emakume bat eta gizonak, osea, como olako perfil. Senyorak eta senyorok. Jarraitzaileak, eske. Jarraitzaileak, bai. Baina Instagramen, osea, flipatu genuen, osea. Gainera, eske oso... Eske ez dakit zertarak egon nuen, ze gure plana zen igual, justo pixala genituen ez, Bilbo eta Totem, eta Tarrabian, eta nahi genuen pixka bat hori saldu, eta total, bideo saldu zela superongi, me desalak ez. Ja, oire beste bat da, egia da. Orduan esatezu, ostra, ez du realitatean, gero ez da... Impactu hori ez du lortu. Ke ba, bat ere. Ja, eta
egongo da jendea bideori elkarbanatu duena, eta gaur esaten dio danan ikaleti, jo, egon dia burutikekoak bigarren kafean, eta ez duena jakingo nor zareten. No, ez dakit iparraldeko zerritatik ditu gintuzten kantaldi bat egiteko. Bai. Ai. Grazia hundi egite bai, TikTokeko, bueno, TikToka, por cierto, barkamen askatuko digu TikTokeko jarraitzaileen guztiriz ez dakigu erabiltzen, ez dugu deusigotzen. Nik ez daukat. Nik dauket, baina eske ez dakit deusitzen. Piskat, zarete Euskal Gazteriaren kezkei disko bat egin dien boomer kuadrilla bat. Olaxe. Ala da. Barkatu, konfiantzatik eta modiotik, baina ez, horrela laburbildu diteke. Ala da. Bai. Zesamarrun grazia jitela TikToken daudela komentario asko kantak eskatzen. Eta orain hau, mesedez. Ojo, cover talde bat bihurtu nahi zaituztete. Urrengoan mina hau, ez? Urrengoan mina hau, mesedez. Indezak egun noiz behit, igual urrengoan etortzen garenean, Buah. prestatu dut, baina publikoak eskatzea, eta hor moldatzea pixko bat, baina kapela dena, como salga. Nahi dugu. Eman eskue kaponei ze berak prometitu du, nik ez. Kaponek eta biok ez du eskua inoiz eman, gure hitzak balioa duelako. Beste gauza bada, kostatzen da, hitzaren balio hori denbora parametroetan ipuinak bezain lauso gerta ote daiteken. Baina, aizue, lehenengo kantu bat eskatu behar dizuegu, ze uste dut oso polita dela, piano eta 3 ahotsetan ekarri duzuen formatua, guk dagoeneko entzuliok soinu probetan eta entzun dugu, eta ondo baderitzozue, zoazte gure set akustikora, baina sei guztuen lehenago, barkatu, zein kantu eskainiko duzen? Pues saiatu gara obszenitatea jotzen. Bertsio hau berez egiten genuen diskorkezpenean, zer esan genuen diskorkezteko, eta 4 egunetan 6 kontzertu egiteko ezin dugu gauzan dirik eraman, ez? Orduan piano bat eraman genuen, egia da, Mikel Zabala gitarrakin, eta gaur ezin dela etorri, orduan, bueno, pues, a ver ez egiten dugun. Eta pandereta bat geneuken, gaur ez dau pandereta. Hor pandereta bat daukagu, baina nik bada ezpada ja soinu frogak eginda nuke oraintxe probatuko. Beste baterako, cover jardunaldi hortarako. Zoazte gure set akustikora, eta segituan entzuleok burutik, eta zein zen kantua barkatu? Obszenitatea gure set akustikoan, Juan. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, burutik eta obszenitatea. Nahi duzuenean. Mozteko jo behar banaute, nire
esateagatik giltzapen banaute. Egia esateagatik batez lotzen banaute. Gorde zaiten ziltzaien itxoin begiratzen. Mila hots gaur badaude amnistia oiutzen. Gorde zaiten ziltzaien itxoin begiratzen. Mila hots gaur badaude bere aldez mintzatzen. Wow, zoragarria, entzuleok, datozela burutik tarrak gure entrevista set honetara, oraindik beste kantu bat entzungo dugu, guerdiko 12etara bidean garen horretan, baina sarraskiari heldu behar diogu, eta esan da bezala, berriro ere aitortza Goiuri Ezeizari egingo dioguna, berak ondu duelako sarraskia bera, eta tira, letren inguruan galdetu behar dizuegu. Nik galdera botako dut, batzuk denentzat dira, besteak zuek aukera dezakezue, norke erantzongo dituen. Baina lehenengoak, barkai azue, ez darria juistu xamar daukatantza, hause dio. Asteko galdera orokorra. Diskoa entzun da, badirude zuen kezka nagusia, ez dela jendeak zer pentsatzen duen, baizik eta zergatik pentsatzen duen hori. Asko kezkatzen zaitue horrek? Bai. Bai, nik uste diskonen atzean asko dauela magoa, nola kontatzen du, nola engainatzen gaituzten pentsatzen duguna pentsatzeko. Edo, pentsatzen duguna, kara, gu beti konbentzitua gaude guk ez dugula gaizki pentsatzen, baina ikusita inguruan, ez, fascismoaren gorakadak, diskurso hori nola defendatzen duten, etxita defendatu. Bai. Bai, kezkagarria nola iritsi gaitezken horrera. Esan nahi du badala jendea boterea hundiekin eta interes oso partikularrekin. Eta hori, daudela batzu botuna boterea eta hori erabiltzutela zapaltzeko, ez? Eta eginten genuen diskoa eta gero ikustitugu gure egunerokotasuneko ekintzetan gertatzen dela, ez? Ezakit, nik bizi izan dudalako orain lehen lerrotik Euskadalekutan gertatu dena eta izan daiteke, ezakit, adibide bat, gure diskoan islatzen horretatik, nola komunikabidek boterea duten esateko nahi dutena, nola boteredunek nahi gaituzte konbentzitu gauzekin, pixka bat islatzen duela ere egunerokotasunean zeharkatzen gaituzten gauzak. Errepikatzen diren kontzeptuak daude. Tantaka bestian, arauak ez gaitu egingo herri askea, Amparo Araungoari abestian, mila ukabil badaude askatasuna oiukatzen, zuek oiutzen uste dut kantatzen duzuela, ez da? Fermin Valentzia. Ferminek alaxe egiten du ez, eta pixkate eltzen diozu horri. Eta ipuinak abestian aske bizi nahi eta ezina. Eta galdera Goiurik prestatu du, eta utranpak aurri bada, baina zer da zuentzat askatasuna. Badakit galdera oso sakona dela. Beraz, erantzun azaleko batekin, nolabait, metafisikan erori gabe ere, konformatuko nez. Nik esango nuke askatasuna niretzat behintzat dela, nire ingurunean afektatu gabe, nik erabakiak hartzea, ez? Logicamente nik ezin dut edozin erabaki hartu, beste bati afektatzen badio, baina, claro, ojalá nik erabaki ahal izatea, etxe bat erostea prezio duin batekin, baina ezin dut. Esan nahi dut. Hori da, askatasuna. Batek erantzutearekin balio du, baina galdera ere Joan behar nintzen ja metafisikara. Galdera ere goxoki bada, beraz, nik ez izuet ukatu nahi erantzuteko eskubidea. Neri dutze zait, putada bat da, aurrera ingo du bestela, nahi zuena. Ez dutze zait,
tramposoa da, sartu gabe metafisikatan, ze, karo, nehi gazte maldi naiz hausnartzen honen ingurun, bukatuko dut esaten, hemen benetan askea dela ez fascista bera, baizik eta fascismoa defendatzen duen bildotxa, ez da pixko bat askatasunan eretzeko da, ez ohartzea pentsatzea ingurukoak ez duela eragiten zure erabakitan. Ze aske izatea zentzu horretan zinezkoa da. Guztiz, niri etzaiti iduitzen gutxinez posible denik. Baina bai iduitzen zait askatasun konzeptu edagoela pixko ator. Gainontzeko uko itean edo. Karo, guk ezin dugu, oien, orduan ze askatasun bilatuko dugu, benetan hortara gerturatuko gaituna gu konstiente izan da nola manejatzen gaituzten. Bai, da horretan askatasunean ez, sartzen dira klase sozialak, eta gu B klasekoak, no? Izate horretan, askatasuna lortzea edo sentitzea aske garela zaila da. Eta gehiago Euskal Herriko nazio horren testu inguruan ikuste zaila dela, pentsatzea. Behin hau saldutako presioan, topatu nuen Tolosan kamarero bat, zerbitzari bat, eta pentsatu nuen konturatu nintzen, ostra, nik tipo hau 20 urte atzera ezagutu nuen, ni nerabe oso estimulatu da gauza asko ikasi nahian, eta berari zen txinera ikasten taberna batean zerbeza batekin. Eta bai, bazen taberna bat, saltxasko zuen, hau entzulei iniz kontatu diet. Eta zen, Javi, zuetzara gogoratuko, baina behin, taberna ontan zehazkian, plazan, eta zu bazinen txinera ikasten da, bueno, hindola, eta 18, 20 urtean, bai, orduan txe. Eta, edo geixa, igual, ez da genez gogatzen ondo. Eta, eukidun un konversazio bat, ez dut esango markatu ninduena, baina beti gogoratzen dudana, eta zuk esan zenidan, dira, askatasuna da, zuk eta biok erabakitzea, garagardoa nork ordainduko duen. Eta, tipo bat uzan hola da, nire iraganeko niari pegatzen dio, ze orain ere igual esango nuke gauza bera esan zidan. Zenon, bueno, ez dago aizki. Gauza asko dira, askatasuna, eta, bueno, akaso beste saiosu bat eskaini barko genioke hausnartzeari, baina gustatu zait. Horeka topatu duzuela metafisiko xamar jarri, eta ondo, oso tamainan, ondo izate. Martxa hontan, gehiagotan etorriko gozarete. Ez esan goizegi, ez esan. Zuen letra txano eta txima, bildotxak, txatxaraka, txotxongillo, pareko, badagor aliterazioarekin jolasa, teixarekin jolasa, eta hemen prozesua nolakoa den, alegia, badakizuen zer esan nahi duzuen hasieratik, eta soinu hori duten hitzen bila joaten zareten, edo nahi gabe ere gerta daitekeen, hauxe galdera. Erantzungo dut. Eske kontua, letra, hainaiz ni erabat, letra eta dielako galdera gehienak. Aurrera, Joaquin. Ez nahi zongi senditzen, botatzen do galdera behitzen zaituzte, eta zuek ni behitzen azu hor. Zemat mituen desera ikitzea, bajista hemen letren erantzunak ematen, Hau bai, etzuela espero euskal estenak, baina... Ez nagoeneako... Ez da edonolako bajista, Jokin, baina... Ez nagoeneako kanpoan zigarro bat erretzen ez, oidela bajistak iteuna. Galdera, literazioak, jaion zitzen. Normalen badakit esan eduten aurretik, baino baitare esan edizot askotan saiatzen naizela da gauzak gustatzen zaitena eta porutiken letratan asko agertzei olako jokoak. Baino ez bada ateratzen, eta aurrera. Txan edo, ez da sekreto ondirik, ez da nik nahi dut hau esan eta gaina bilatzen dut hitza. Ez badut aurkitzen beste modu batera, eta listo. Ze ona. Azken galdera, eta honek uste dut gaur agurtzeko kantuari ere bidea emango digula. Amparo Aranguari eskaini diozue abesti bat, hartu duzuek Amparo Aranguari eskainitako abesti bat, baina abesti hori nolabait birplanteatzea ere bada uste dut omenaldi bat, entzulei zerbait kokatzarren Guardia Zibilak torturatua duela 50 urte, kantu honetan memoria dago, askatasuna, errepresioaren aurkako aldarria agertzen dira, baina eta igual orain arte erantzun dituzen gauza batzuekin loturare badu, zer esan nahi du Amparo Aranguaren figurak zuentzat, zer du kantatzen duzuenean, ezagutu ahal izan ez duzuen nolabait herri honen historiaren biktima horrek.
Bueno, nik uste Anparo Arangoa izan zela, izan zela adibide bat, baina horren atzetik asko egon direla. Eta, bueno, nik uste guk belaunaldi gazte bezala, hartu genuela ardura moduko bat, islatzeko Espainiar estatuan torturak egon direla, Espainiar poliziaren, haien menpe egon diren horietan, egon direla torturak. Eta nik uste horretan, belaunaldi bezala, badugula erantzukizun bat, hori esateko. Eta justo, Jokinak azalduko du hobe, baina Anparo leitzarra zen eta berak badu horretan. Ezakit, pixua. Nik Anparo ez nun ezagutu, Baina, bueno, bai, bere familia eta, herrikidek dien. Eta, bueno, ikustezo ez dela gauze bat, ez dara, hemen borroka itezuena, ez gudarik, zenbat sufritu zuen gudarik, eta hau pasatzen zen, zure auzoan eta etzun zertan izan behar borroka hortan hanka guztiz sartu ez euken jendekin nahu zen Euskaldunei gertatzen zaigun zerbait. Eta bueno, joginun leitzen aurkezpena, Torrea tabernan, hoizen Anparo izan dakoan etxe azpiko bajera zen. Eta holako historiak asteza kontatzen, eta ikustezo ingurune bai badauela jendea ezagutu dituna torturatu izan dena, baitare badie, aduela gutxire bai jo ginen Nafarroko torturatuen sare gantolatu zuen ekitaldi baten, Anparo eramantzun sarekada horren oroitza edo modun, guain dela 50 urte izan zelako. Eta bueno, beste gabe, eske ikustezo hortxe dauela. Generazio berrik askotan kontun ez dauzkegun gauzei diela, baina gure gurasoei, gure junamonai zegozkion borrokak ebai gurekin barra ditugula, gurek dielako. Guk ebai sufritu dezakegulako bihar. Eta arrasto horiek badaudela gugan, ez? Osea, azkenean belaunaldi pasatzen dela, eta ez dela joan behar ere ez, igual Aiton Amonen garaietara, gurasoei galdetuta ere, haien lagunak, ez? Lagun honenak espetxean egon dira, kanpoan egon dira, ezin izan dira Euskal Herrian bizi, eta bueno, nik uste tortura den bezala, beste guztia ere, aipatu beharreko zerbait dela, ze gertatzen zen orain dela gutxi arte. Azalpen hauxe Fermin Valentziari gara entzuten, ari aitortza egin behar geniola, aipatu du lehen ere, eta doakiola hemen aitortza hori, nire galetu gara izuet, zein izango den gaurko saioa agurtzeko joko duzuen kantua. Hain zuzen, Anparo Arangoari. Uste dut historia azalduta dagoela, beraz Fermini volumena jetxi eta burutik igoko diogu kasu honetan, gaurkoa agurtzeko. Entzuleok, zuek agurtu egingo zaituztegu, bihar goizeko 10:05 gu hemen izango gara bigarren kafea zuekin hartzeko prest, baina Kapon, Aroa eta Jokin mila esker gaur gurera hurbiltzeagatik, Durangoko azokan ziurrenik desordutan ere ingenuen promesa horri heltzeagatik, eta batez ere, 3 urte ez 4 urte beranduago lan berri batekin, hemen egoteagatik. Datozela lan gehiago, zatoztela zuekona, baina, esan? Nik uste, orain ekainan barkatu, orain ekainan gaudela eta benduan izan zela Durangoko azoka, urte erdia pasa dela, adosteran dugula ja Durangoko azokan egoten bagara. Venga. Ja, elkarrizketa bat, bale? Ados. 6 hetero. 6 hetero. Goizeko 5 rugbin. Gauzat esango izuet, hori da zerbait, igual entzulea ere intzatain gustagarri izan ez daitekeena, nik lehen urtean momentu batuzan sentitu non. Igual parrandara mikro bat atera eta lehen ordu horietan, igual partidaren lehen minututan. Arriskutsua. Oso arriskutsua. Alerta frikia ordun bai honezela. Ordun bai honezela. Entzuleok, benetan, bagoazela, 3.000 esker, zoazte gure set akustikora, eta entzungo dugu azken kantu. Entzuleok bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, burutik eta aipaturiko kantua, Anparo Arangoari. Nahi duzuenean irukote. Du nuen kidera, aski talento gerraz baina. Du nuen kidera,
Obszenitatea, empatia ziantzi, da bazetorren igana. Empatia ziantzi. Ezer gutxi kasia baina zen guztia Talotxaren tokia hasi zen fantasia baina Talotxaren tokia ziminduen olarkeria Ikara milun eurria Obszenitatea, empatia ziantzi, da bazetorren igana. Empatia ziantzi. Empatia ziantzi, data heldudan igana. Empatia ziantzi. Empatia ziantzi. Empatia ziantzi. Entzuleok, onarte, berriz ere irukote, mila esker, eta nahi duzuen arte, zain asko. Keep calm